Bo, nik bain esplikatu nahi nizuen, e, lehenengo nundik natorren eta nola erortzen nahi zen partaietzaren historionetan, ze egia esan aurretiko e, ponentzi kaituta, ba, nik desde logo e, partaietzan aditua, ezertan egia esaren nahi zaditua, baina bueno, zerbaitetan aritzen baldin ba naiz, ba da e, bazterketa sozialaren inguruan lanean eta pertsona hoiekin lanean e, aritzen naiz, gizarte laguntzailea naiz e, eta or, e, gizarte langilea eta laguntzailea naiz e, horretan eta ikuspegi horretatik lan egiten dut, ez? Zentzu horretan, ba, bueno, amaloa urte da mazkit e, Maus Gizarte Fundazioan lanean, azkeneko urte hauetan bergizarteratze zuzendari moduan, eta e, bueno, nere postuan baitan, saiatzen gara bueno, ba, bergizarteratze prozesuak burutzeko ditugun zenbait zerbitzu eta programa kudeatzen, hoien danan eh, antolaketa eta koordinazio lanetan aritzen naiz, baina nire lanaren beste esparru bat inzidentzi politikoarena da. Zeguk erakunde bezala, eh, badugu asmo hori eta helburu hori gure eguneroko jardunean, inzidentzi politiko e, eh, hildo horretan lan, lan, egitea. ez Lan egiten dugu eh, ambito desberdinetan, denak eh, ba, bueno, jasangarritasunaren ingurukoak, ez? Egiten dugu bazterketa soziala pairatzen duten pertsonekin lana, beste aldetik eh, ekonomia solidarioaren inguruan ere lanean aritzen gera, e, eh, ezkuntza munduan ere aritzen gera, eta bueno, esparru desberdin horietatik saiatzen gera baita ere gure sostenibilitate ikuspegi hori bai inzidentzi politikora eramatera, ez? Orduan, inzidentzi saiak era hoietan, ba parte hartzen dugu, ba, e, ba, bueno, parte hartze esparru desberdinetan, baina lehenoko ponente batek esan du, ez, partaidetza esperientzi guztiek ez direla partaidetza zuzena, eta bueno, guaritzen gera, ba, bueno, foro desberdinetan, ez? E, foro hoietako batzuk, adibidez, guk bai sortu genuen oindala, urte batzuk sortu genuen sargi, sargi da bazterketaren inguruan E, lan egiten degun e, zenbait elkartek sortutako sortutako elkarte bat gure asmoa da e, zuzenean administrazioekin ba gau, gai hauen inguruan nolabait interes gure erakunden interes partikularrak gain dituz interlokutore izatea eh pizka bat ba ordezkatzen ditugun pertsona hauek edo gure eguneroko lanean gure zentroa diren pertsona hoien beharrak eh, jakinaraziz eta pixkat sistema artikulatu nahian. Eta baita ere sortu genuen edatzen, eta hau oso guretzako oso esperientzi gogorra izan duzen eta ideologikoki ere zaila, ze bueno, azkenen edatzen patronal bada. Eta guretzako, ba, gizarte mugimendu honetan aritzen geran ontzako, gure burua patrono bezala ikustea, ba, kostatu zaigu eta kostatu zaigu asko ez. Baina azken finen, ikusi genuen e, mekanismo asko, mekanismo tradizional asko, gurera era ekarrita, ba, erabilgarriak izan daitezkela, ez? Ta azken finean ere, esaten genuen, bueno, guk vulnerabilidadea eta duintasuna eskatzen baldin badugu, e, lanean aigean pertsonentzako, baita sektore honetan lanean ari geran langileentzako, eta horregatik animatu ginen, eta sortu genuen eratzen. Bueno, e, naiz eta plataforma hauetatik saiatzen geran sektore bezala diar duten, ba egunerokotasun egunerokotasunean oraindik adibidez Donostiko udaletxeak indibidualki deitzen gaitu, ordun ba bueno, ba e, partaidetzako mekanismoetan parte hartzen dugu erakunde bezela, eh? kasu honetan emaus bezela. Eh, gure kasuan eh E, komentatu duten bezala, apartatzen dugu ingurugiro e, aurkularitza konseiluan eta gizartekintzako konseiluan eta nik horri buruzitzen ingo dut ze hortan aritzen naiz ez. Bueno, egia esan, e, gure konseiluak egia izan izan duen ibilbidea ez da oso oso, oso parua izan, Ni, e, bueno, e, egia esan, han izan du beran erakundak ere ez dakit asmatu degun parte hartzen, esparru horietan, baina bueno, ibilbideak ibilbide horra aritu gera. Eta, e, bueno, gero, ibilbide, bueno, e, e foro horretan, neotetikan, ba ginen aipatu dan bezala baita ere, gizarte konseluko ordezkari moduan parte hartzera, ez da? Eta bai esplikatu nahi dizuet nola izen zen saltori zeneretzako gure parte hartze kulturaren oso ari da, ez? ni gizartekintzako konseiluetako bilera batera enitzan jun, eta gizarte konseiluko ordezkari moduan hautatu ninduten. Osa, horrek, badu zere, zere, sana, ba, bueno, ba, nola baitu lertu daiteke, ze garrantzi ematen zaie mekanismo hauei, eta baita ere nola guke aldarrikatzen duguna inbestetan parte hartu nahi dugula, baina gero aukera dagonean, albokoa espaldin badago, despistatzen baldin bada, ba hor sartzen det eta eta martxa, ez? ere uste eta e, jarrera autokritiko bat ere izan behar degula, ez? Ia da, bueno, pues, e, nere esperientzia ambito hauetan hori izan dela, baina baita ere, e, esparru informalagoetan ere parte hartzeko aukera izan dugu, da, honekin. E, Gaur egun, segurasko asko ezagutuko ez due, badugula neguko aterpeazan eta orain gaueko aterpe bilakatu dena, baino igual asko ez zu egogoratuko e, meka, rekursu hori partaidetzatik sortu zela. Partaidetza esperientzi bat sortu zela, ze sargin geunden erakunde batzuk, proposatu genion udaletxe honi, e, otzaren inguruan eztabaidatzea beroa zegoen momentuan. Ez? Ta, elkartu ginen udaran, ze, e, asiera, asiera, bere astapenetan, rekursu, hauzan, e, rekursu bat irikitzen dena, irikitzen zana, e, gauean zazpi gradu baino gutxiago egongo zirela aurre ikusten zanean, eta orduan bueno, mekanismo bat jartzen zen martxan, guardia municipalakin eta, bueno, bakalean zinen pertsonak bildu, eta jartzen du, ez da gutxan. Bueno, hori ondo dago, baino aratago joan behar dugu. Elkartu gaitezen, ingindezagun lan plantean du mendu, haman komun bat eta atera dezagun errekurso bat aurrera, ez? Atera genun e, neguko aterpea, e, horretatik, eta gerora hori ere garatu zuan da, eta orain, ba, bueno, gaueko aterpe bilakatu den hori dago, ez? Orduan, bueno, esperientziak ez dira danak txarrak izan, oso esperientzi politak izan dira, eta baita ere egon gira ikasketa prozesu luzeak denbora, denbora honetan. Aipatza zen bezala, bueno, donostiak ere, nik ez dakit jende askok hori badakien, baditu, E, aurkularitza konselio batzuk eta, eta konselio sozia, sozial orokor bat ez, eta hoiek dira parte hartze mekanismo formalak eta lege zaraututakoak. Osea, legeak esaten du, donostiak euki berduela gizarte konselioa. Osea, legeak onartzen digu iritarrei parte hartzeko mekanismo hori. Efektiboa den edo ez, gero ikusikoet, eta horren aur, e, inguruan egingo eta uznarketa, baina bueno, egon hori badago, onerako eta txarrerako, badaude zenbait mekanismo. E, igual esplikatu, horre ba, pixka bat honen inguruan hitz egiten, ta jarduteko egon eh, naiz pixkat dokumentazio begira, eta ikusten zen nola 2008an, e, eh, ordungo udal gobernuak, aurkezten du, aurkezten du dokumentoa, osoko bilkuran eh, onartzen dena, eta da pixka bat, ba, bueno, eh, gizarte konseluaren araudian, preambulo edo itza bestela geratzen dena, ez? Eta horre esaten da, beste gauza batzuen artean, ba bueno, udal gobernu bat, o, udal baten funtzionamenduan, ba bueno, ba, bere bete beharrak eta bere funtzionamendu beharrak eta beste inbeste gauza udal bizitzan aldaten, aldatzen eta eraldatzen joaten direla, ez? Eta esaten da baita ere, zentzu horretan, hoiek eraldatzen dihoazen neurrian, beharrezkoa dala, ba bueno, behar hoiei eta bete behar eta funtzionamendu hoiei erantzuteko erabiltzen diren mekanismoak ba, tarteka tarteka edo ia etengabe revisatzea eta balidatzea. Eta zentzu horretan, eta baita ere, hartzen dutelako kompromesu politiko bat, parte hartzea sustatzeko kompromesu, kompromesu bat, onartzen da gizarte konseiluaren sortzea, hoez? Eta bizka bat gizarte konseilu horrek ordezkatzen zituen nordura arte ba, egindako beste partaidetza esperientzi, esperientzi batzuk. Hori onartzen denetik, martxan jartzen den arte, eta gero izan duen ibilbidean, aurretiko legislaturako ibilbidean, ba, gauza hondirik ezin da kontatu. Baina, bueno, orain, badak kreatibidadearen historio horretan, txapel desberdinak erabiltzen direla, beti gauzak negatiboan ez adirazteko, ez? E, gauza negatibo asko izan du dira, eta gaur goizan aipatu diren zenbait, zenbait hausnarketak ekarri diate hor bizi izan ditugun esperientzi batzuk ekarri dizkidate burura, ez? Zaskenen, Bueno, nei bai iruitzen zait e, esfortzu bat egintzela, partaidetzarako ere aurrekari bat jartzen dela. Zaila iruitzen zait orain pentsatzea, naizta bueno, dudak eta sortu, ba bueno, eh horrelako organo bat izendatua dagona eta definitua dagona ba parte hartzerako aholkularitza organu goren bezala, ba inongo koloretako partido politiko kargatzeko posibilitatea ukitzea. Zaila iruitzen zait, ez? Baino edukinetan eta bar, ba bueno, egia esan niretzako izan du da esperientzia hau bluf txiki bat, ez? Etzait iruitzen nola esan diaten askatasunez hitz egiteko aukera nuela, ba horrela egingo dutez. ez? Egia esan, e, uste izan du direla, ikasketa asko bide honetan, baino eraginkor, eraginkor, ezin da esan izan danik. Eh? Egia da, orain prozesu, ez eh, da bai da prozesu bat ireki dela, eta refleksio ire, prozesu bat ireki dela honen inguruan, eta esaten zena, jo, ba, gauza asko lortu ditugu, ez, eta errepasatzen ditun, gaurko hitzaldia prestatzeko, eta esaten, zena. aipatzen genitunean gauza asko lortu ditugu, esaten zen, eh, adibidez, eh, aurrekontuak esplikatu zizkiguten gizarte konseiluan. Hombre, ba bai, lorpen bada, ze egia esan, oain arte inoizetzen egin. Inoizetzen egin, bilera ireki bat, non iritarrei politikoek aurkezten zizkiguten aurrekontuak guk ulertzeko moduan, egia da. Baina, bueno, e, presupuesto horiek aurkeztu ziren, E, maiatzean, eta presupuesto edo aurre kontu hoien inguruko ezta bai da, aurre kontu hoiek hilai itxita zaudenean izan duzan. Orduan, hombre, partaideatzaari begira, ba, bai, hombre, e, gizarte konselua eskola bat izan bazan, ba, asko ikasu gehi un prozesu horretan, baina parta, partaideetza esperientzi bezela, hombre, nahiko eskaxa dela iruitzen zait. Orduan, bai, e, ikusi genun baita ere, bueno, e, gizarte konseluan representatuak daude, edo nolabit gizarte konselu horrek ekartzen du e, pleno aretora, ba, gure iriko representazio bat bezala, ez? Horre, ordezkatuak gaude, e, aholkularitza konselutan, e, aholkularitza konselutako kideak, eta gure hitza e, ordezkatua daute agente ekonomikoak, agente politikoak, iritarrak, e, kuriosamente, ez zeuden e, auzo elkarteak, o, edo, bueno, ez olako, olako, era oso formal batean edo organizatu batean, eta, eta bueno, Horregia orre, esan ere, antolak e, antolaketa nahi tuko mastodontikoa da, eta partaidetza esparru horretan oso osaila gertatzen da, ez? Se plantatzen geradanak, plenoaretoan pleno aretoan e, alderdi politikoetako ordezkariak presente daude eta aldian aldiko ana agertzen geanak. Plenario bat egiten dugu, planteatze zaizkigu gai batzuk, inor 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 gutxi da itzeiten, eta, bueno, gai horiek geratzen dira aprobatu bezala, edo, bueno, gizarte konseiluaren oneritzia jasotzen dute, ez? Eta beste batzuetan baita ere bizi izan ditugu espazio hoietan, gure espazio diren hoietan, partizipazio espazio diren hoietan plenoen e, representazioak, e, Ikusi ditugu, ba agente politikoen arteko eztabaidak, ikusi dugu e, azkeneko plenarioan adibidez nola sa, e, saiatzen diren zenbait e, agente politiko adostasunak adostesa, adostasunetara iatzen botazio batzuen inguruan adibidez guan presente gineela ez? Eta azkenen esatez, bueno, a ber, hemen orden pixka jarri ber da, mekanismoa hor dago, mekanismoa inork ezin duken du ze legeak esaten du, e, bueno, udal gobernuen Odelgormen gobernu e, modernizaziorako legeak 2013koak esaten du hogei mila biztanletik gorako udalerriek izan behar dutela gizarte konselu bat, baina, bueno, funtzionatu dezagun, gutxinez, e, irritarrek behar degun errespetoarekin, ez? Eta hor nik usteet, bai, e, prozesu horretan ikasi degun gauza bat izan du dela, konkretuki hori, ez? Gure lekuan jartzen irritarrak, eta esaten, bueno, a ber, zuek agente politikoak zeate, agente politiko bezala ongi, etorri, ongi etorriak zeate ez da bai daunetan, esparru hau e, iritarrona da eta partai, partaietzarako esparru bada. Ez da, zuen borroka politikoak hemen eszenifikatzeko estenifikatzeko esparru bat, ez? Orduan, zentzu horretan, ba, urte hauetako esperientzia hau izan du da, maila horretan, mm, geratu zaigu horrelako sentipen kontrajarri bat, ez? nik esaten nuen e, galdetzen ziratenean, bueno, pos, pues, donostiako partaidetzako mekanismo hauek e, inautela partaietzaren inguruko sinestu un intermitente, ez? Ta nere ere intermitente. Bai tan ere ba, ilusio ere egondu da intermitente. Zenbait momentutan, ba, ilusia pizten zaizu, ematen du gai baten inguruan, lanean hasiko zeala, zure eritzia e, kontuan hartu izango dela, eta sortzen dela horrelako interes bat, eta eta, eta behar bat gai, e, gai batzuen inguruan lanean aritzeko, baino gero hori e, estenifikazio handiak daude, formalismo handiak daude, dana lotua dago, eta azken finen, ez guztia, ausnartutako guztia, proposatutako guztia, onartu berdute dute agente politikoek, ez? Ta orduan hor geratzen zeraia ja berriz desinflatua. Horregatik gaurre goizean ere aipatu da, ez? E, toma de decisiones edo, bueno, zein ekartzen ditu erabakiak eta edo ze, ze esparrutan gukartu ditzazkegun erabakiak eta zentzu horretan aurrere ikusten zan, ba, gabezia hundia da dugula. Gizarte konseilua e, partaidetzarako organo gorena da, baino bakarri konsultiboa da. Ota eta hortan, hortan geratzen gera. Bueno, azkene urtetako ibilbidea hau ikusita gero, e, zenbaitzuk proposatu genun, e, bueno, ba, nolabait honen guztiaren inguruan refleksio bat egon behartzela eta hausnartu egin behar e, genuela, bueno, organo potente bat eukita, nun suposatzen zan, iriko agente guztiak ordezkatutak zeuden, ba bueno, nola zen posible ez izate, ez eraginkorra izatea, nola zen posible denon genu sensazio sensazio arraro hori horregotea, ez? E, azkenen, e, bueno, pues, e, sortzen ziren horri inguruan, ba bai, ba bai, joten ginen askotan kejatzera, ez ginen joten ikuspegi sortzaile batekin, e, zain egoten ginen konbokatzeko zai, eta bueno, esaten genuen, bueno, pues honek beste gauza bat izen bar badu, partaietza organo bat izan behar badu eta momentu honetan E, bi urteko, bi urteko, urtebeteko etenaldia gero, ematen badu partaidetzaren aldeko e, ba posizionamendu argi bat baldin badago ekar dezagun gurera konselua eta egin dezagun eraginkor, ez? Eta orduan hor hasi genun eztabaida prozesu luze bat. Oso luze jodigun eztabaida bat eta oso konplikatua izan den eztabaida bat. Horre horrek gizarte konseluak badu organo permanente bat dala gizarte kontseiluaren motorra bezala, berriz ere hor daude ordezkatuak, agente politikoak, eta gero, bueno, pos, autatuak eran beste, beste zenbait pertsona, eta erabaki genuen gure lehenengo lana hori izan bertzuela. Kontseilu horiek ibilbide bat euki bertzuela, beingoz, beharrezkoa zala ibilbide hoietan gauzak egiten astea, eta beharrezko genula gure sinesgarritasuna eta eraginkortasuna e, demostratzen astea, ez? Ekinez aritu berginela. Tordun hor berriz ere ingenun beste nahaspila bat eta hasi ginen pos e, gizarte kontseiluaren araudi aztertzen, bere xede aztertzen, helburuak aztertzen, e, hor jarri ginen pos, oso agente desberdinak, oso ikuspegi desberdinetatik, agente politikoak ere tartean gogoratuz, horre hartzen ziren erabakiak plenoak onartu bertzituela, plenoak onartzen espazitun, pos, ez dabaida hori antzua zala,, bueno, Egon geha hilabetek eta hilabetek eta hilabetek ez prozesu horretan. Eta ez prozesua bukatu denean, eta ikusi ditugunean aurretik genun araudia eta orain dugun araudia ikusi degunean konturatu geha ialdaketarik ez dela egon. Osea, egia esan hor genitun aukerak oso mugatuak izan direla, baino berez ikusi genuen ez dela mekanismoa eraginkorra ez dena. Ziketa, bere funtzionamenduak, gure planteamenduak, edo bueno, izan duen ibilbidea izan dela eraginkorra ez dena. Baina berez, ikusi genuen, ba, zenbait komaldatu genitun, bai, itze, esaldi batzun inguruan, guruan, zenbait buelta eman genitun, zortzi mila buelta eman genitun, zenbait proposamen egin, egin ditugu baita ere, Et, baina ekarpen horiek ja aurretik esan zaigu seguruenik e, idazkaritza mailean eta maila juridikoan onartzeko aukerarik ez dala egon, eta nola oinarrizko oinarrizko gauzetan, konsiltiua den edo ez, eta horrelako gauzetan, ez da bai daundirik ez zindan egon, bere araudiak eta ez duelako edo markoak ez duelako e, albidetzen, pos azkenen ikusi dugu, eta esan dugu, jode, pues olako hilabete luze pasaitugu, olako estabida bueno, gogotxuak izan ditugu eta estabida profundoak izan ditugu eta emaitza hau da, bi koma eta bi eta ditaldatu ditugunak. Eta horren, e, ere, e, pixka bat usteet, aratago ere jungerala eta esan dugu bueno, pos, Ordu e, aleginak ez ditugu egin behar, araudi aldatzen, ez ditugu e, esfortzuk bideratu behar, ba helburuak eta xedeak eta horrelako historiak aldatzen ze horiek pixka bat markatuak etortzen zaizkigu eta egin dezagun esfortzua mekanismotan, metodologiatan, ze bide daitezke benetan konseiluak ba bueno, ba funtzionamendua izan dezan, nola ustartu daiteke gizarte kontseiluaren ibilbide hau eta bere jarduna eta bere lana aholkularitza konseiluetan egin behar dan lanarekin, nola malgutu daitezke araudiak, funtzionamenduak, nola egin daiteke erakargarriago horrelako mastodontikoa eta horrelako formaladan dan e, zea bat, e, mekanismo bat, eta nola egin dezagu hiritarrek gure ze orain oraingoz oraindik ere nolabait ere agente politikoek eta beren borondatek tutelatutako mekanismo bat dan orain, ez. Hildorretatik nik e, iruitze zitzaiten azkeneko gauzaia, eh? Iruitze zitzaiten, e, bueno, horre eskatzea, agente politikoa italdatzea eta, ba, bueno, pos, piskat inkoerentea zala, eta iruitze zitzaiten, e, e, mekanismo hauek eraginkor izango badira, bakarrik izango direla enko, eraginkor guk gure budua enpoderatzen baldin badego. Ta hortan, usteet aldatu ber ditugu gure partaidetzako jarrerak, kultura, kultura horretan aurrera egin behar dela, eta ziberdegula, si egula, bueno, batetik e, erantzunkizunak e, onartzen, ondo dago kexak egitea eta eta kejak bolkatzea jente politikoetan, baino e, jarrera konprometitu komprometitu eta era, eta erantzule batetik funtzionatu behar dugu, sinistu egin behar dugu, ba parte hartzen degunean, gure parte elementuak edo guk esaten ditugun gauzak ba, bueno, rekorrido bat izango dugula, bestela jaidegu, ikuspegi baikor batetatik, e, iruditzen zait planteatu berditugula ditugula gauzak, eta, eta planteatu behar ditugu arazoak eta irtenbideak bilatu. E, jarrera sortzaile batean, e, sartu bergera, e, eskesiati batean, prestatu, ikasi eta doitu egin berdegu partaidetza kontutan, Eta ere agente politikoak ikusi behar ditugula bertatik bertara. Gutxienez gure e, parteietza esparrutan. Ez dute guk baino m, pixu gehiagorik edo, edo gutxiagorik. Eta batzutan egiten dugun klientelismoa ere alde batera utzi behar dugu eta pentsatu behar dugu esparru hortan zertan ari garen. E, vigilante egon behar dugu baita ere, adi egon behar dugu, bueno, hartzen ditugun, egiten ditugun proposamen horietan eta edo... E, jarraitzen ditugun hildo hoietan gero hartzen diren irabakien inguruan, e, bueno, ba, kontuak eskatu behar ditugun. Sensazio daukat eta baita ere goizan entzundako zenbait interbentzio engatik aurre planteatu bergerala ez da bai datan, eta debatitzen ere eta e, pentsamentu divergentearekin manejatzen ikasi behar dugula. Ez? Uste dut orain, irikitzen zaigula prozesu oso interesgarri bat, Konseilu honek beste beste puntx bat edo izango duela, bintzat badakigu mekanismoetan eta zentratu behar ditugula esfortzuak, metodologiak bilatzean, eh, erakargarritasunean eta zinezgarritasunean egin berdugula esfortzua, eta hortik abiatuta uste dut, bueno, eh, aukera hondiak ditugula, eta jardunaldi hauek irutze zaizkit horren eredu, ba parte hartzean aurrera pausoak ematen jarraitzeko. Zetxapa, eh? Bai, e, A ber, nire galdera da pixka bat, kontseiluan parte hartzen ari direnak edo parte hartu alizateko hori nun erabakitzen dan edo nork erabakitzen duen edo edo zein herritarraek bertan parte hartu dezaken edo ez. Ez ba naiz nazten ikusten dut aipatu dezuna eskenengo ez askenengo urte honetan, urte terdi horretan eman danean, nik uste dut horbe inkluso, E, ez bai da bat egon dalak, e, ia oso elkarteak bertan egon bar diren edo ez. Mm -hmm. Eta nahi, arraro itentzi zaidan, gizarte kontseiluko kide batzuk auki izatea almena erabakitzeko ja beste erritar batzuk parte hartu dezakegun edo ez. Mm -hmm. Eta e, nola da, e, bertan, bueno, e, agente politikoa badakigu, pues, ordezkaritza udalekoak, baina gero daude, agente ekonomiko, eta sozialak, uhum. eta sozial horretan herritarren parte hartze hori irekia edo ze nola egiten den, ez? Pixka bat hori azaltzean ikusten dut iportatea dela. Oso reglatua dago, da oso, oso mekanismo reglatua eta aurretik erabakia dago nola egiten denen inkorporazioak, eta, bueno, nik egia esan aurretiko kontseiluaren eraketan enuen parte hartu, eta ez dakit nola egintzen eta zer izpidea hibiliziren horretan, ez? E kontseilu horretan parte hartzeko, parte hartzen da. O aholkularitza kontseilu bat, e, bateko ordezkari moduan, e, normalean, bos, badak iztue, bat, amabi ez, kontseilu daudela, eta kontseilu eitako bakoitzak, erabakitzen du, e, zein, de, zein izten goden bere ordezkoa, zeinek ordezkatuko dituen gizarte kontseilu horretan. Eta nik aipatu dizuen nire kasuan nola izan itzen aukeratua. Eh? bilera batera ez juteagatik. E, eta gero badaude beste agente ekonomiko eta sozial batzuk. Ez? Orduan, ez da ireki denean momentu honetan, hor egia da sortu dela auzo elkarten inguruko eztabaida ze batzuek iruit, guri arraro egiten zitzaigun horrelako e, parteidetza mekanismo batean auzotarrak auz, auzokideak auzo elkarteak ez egotea Eskezgen, e, ezin genuen ulertu. Eta iruditzen zitzaigun ikuspegi, karo, guk ere gure sesgo sozialetik, eh? E iruditzen zitzaigun, ba, hau ba oso itxusia da esango dela, baina indarrak etzeu dela ondo banatuak. Agente ekonomiko eta irionetako, agente oso pontente batzuk, ordezkaritza bat zuten, ia, ja, boto bat esateko, ez? Eta gero, ba, pia jende ordezkatzen genuen beste batzuk aholkularitza konseiluak bakarra zuten baita ere, ez? Eta gainera gero guk ikusten genuen gizarte konseilu horren jardunean, ba, jente politiko, agente ekonomiko eta sozial indartxu indartxu oiek, ez zirela juten gizarte konseilura, ez? Eta orduan esan den, hombre, joe, e, pfff, horre, horre guk ikus denun, bagabezi bat bat zegoela, ez? Azkenen, iritarren part, em, presentzia zehon, e, badau de, e, zenbait pertsona, titulo individualean joaten direnak, e, erroldati korrela hartzen direnak, era individual batea o era ialeatorio ia batean, ez? Eta gero, haustu elkarte batzuk zeuden ordezkatuta, baino ez era antolatu batean. Ez bueno, horregatik uk esan genuen, bueno, hor bagenekin aiatu zitzaigu nolako histori bat, ba, auzo bilgune edo horrelako historia baten inguruan lanean nahi zala baita ere udaletxea ta esaten du, hombre, hor bilkura hori baldin badago eta antolatzen ari badira hiritarrak baita ere eta auzodarrak zergatik ez dira etortzen kontseilu honetara. Zeske azkenen, gero iruitze zitzaigun, ba kontseiluak ez dula horrelako funtzionamendu eraginkorrik, baina horra hartzen diren zenbaita erabaki, ez dira horra hartzen erabakiak, baina hiritarrek nolabait onartu eta apoiatu egiten ditugu porromisiono, porakzion, eta bat, eta gero ikusten zenitun ditun, bagarrantzia duten historiak badirela, ez? Ze, bueno, iri mendua, eta beste zenbait gaien inguruko aurkezpenak egin zitzaizkigun, ama bostegunetako epean ekarpenak egin bergenitun, ez genun gaitasunik ekarpen horiek gure konseluetara bideratzeko eta hoien eritzia ja, era ordenatu batuan jatzotzeko, eta gero hori ere konseluera eramateko. Ez? Orduan iruditzen itxez izateizkigun, hor zenbait gauza bai aprobatu direla era pixkaten gainoso batean, eta lehenoko ponente batek ere esaten zuela nola badun manipulazio komponente bat baita ere ez, manipulazio erabili erabilida itekela. Baina, bueno, bai, pentsatzen de ez erantzun dizuten, Gutxi gora, bera. Bueno, yo soy un poco insistente con, con un tema que tengo entre la cabeza, que es el control el control social de, de la participación representativa. Y en el caso del que estás hablando tú, me parece que lo más importante para que la gente participe es, es generar confianza. Primero, hacer una campaña divulgativa, creo que se debe hacer, entre la población en general y luego entre los organismos que participan activamente, en este caso o en otros casos de, de, de urbanismo, de euskera o de cultura, lo que sea, unas una reuniones para explicar a la gente cómo se va a llevar ese consejo, consejo de urbanismo o consejo social o lo que sea. Y después generar confianza en que, la gente que va a partir, las, los debates que se van a llevar a cabo y las resoluciones que se van a tener al final van a tener un reflejo real en la vida cotidiana y van a ser aceptadas por los representantes. Porque al final te quedas con una cara de con perdón de gilipollas, estás todo el día trabajando y al final tomas unas soluciones, llegas allí, los demás votan, se te queda cara de tonto o de tonta y te vas a casa y dices, una vez más, no me han hecho caso. Entonces, yo creo que lo más importante es generar confianza en la población para que la población participe con ganas, porque si no, al final vamos dejando, vamos dejando, vamos dejando, y la realidad es que en Donostia, en las asociaciones vecinales en las que estoy yo, pues la media de edad es de 50 años los jóvenes no se lo creen y si la gente no se lo cree no participa y participa en otras actividades, otras actividades políticas, culturales, pero en la participación ciudadana, ciudadana como todo hay que querérselo. Es como, como decía un amigo, es como una vocación. Mm. Te lo tienes que creer y para querértelo los que, a los que has representado te tienen que convencer de que si tú participas realmente defendiendo a tu pueblo, a tu barrio te vamos a hacer caso. Es que lo demás es no sé, pegarte contra un muro y rebotar. Uh -huh. Yo creo que lo más importante y luego dentro de, de lo que estoy comentando está el control. Cómo controlamos, cómo podemos controlar nosotros a que lo que hemos decidido se va a llevar a cabo. Y es la, la, la respuesta que, que, que nadie nadie sabe dar la respuesta a esa. Pero lo más importante primero es generar confianza, hacer campañas, decir vamos a hacerlo diferente, generar confianza y luego verdaderamente que los resultados de los debates se lleven a cabo. Bueno, eh, mi nombre es Elena Rieta, yo he pertenecido pertenezco todavía bastante a los movimientos mmm, ciudadanos y asociaciones de vecinos. Y hemos nosotros hemos formado parte eh, por la racho, por Gross, en muchas situaciones, en, los consejos, en el Consejo Asesor de Medio Ambiente, y nos fuimos dejando de otros porque realmente no funcionaban. Hoy por hoy la idea que nosotros tenemos, por lo menos, es que los consejos asesores no tienen contenido. Eh, una cosa es que no sean vinculantes y otra cosa es que no sean ni asesores. Eh, eh, los foros, lo que es el Consejo Social ahora, antes era un foro social en el que nos encontrábamos y las asociaciones de vecinos también estábamos, estábamos presentes. Eh, se terminaba con lo mismo. Aquí se decían muchas cosas, pero no se aportaba nada. Por ejemplo, actualmente un tema que algunos nos está dando muchas, mucho trabajo es un, la reordenación de barrios. El Consejo Asesor, por ejemplo, o el Consejo Social. Que se supone que, que engloba a los demás consejos, pues posiblemente tendría algo que decir, porque es, se ha hecho como se ha hecho la reordenación de barrios. Sin embargo,. No, no se trabaja ahí no se asesora de hecho la información que nosotros tenemos y que hemos pedido a algunos pertenecer bien a nivel individual bien como asociaciones de vecinos en, en consejos por ejemplo de personas mayores o de esto eh, que nosotros sepamos hasta ahora no tienen contenido no hay nada que ofrecer y el consejo social creo que tampoco el hecho de que de la intervención de los políticos en, los, en un consejo social tiene como tú has dicho tiene realmente poco sentido pero es que hace algunos años cuando era foro social pedimos que los políticos no estuvieran Bien, que hemos dicho, ¿no? en algún consejo asesor también que no estuvieran en los en los en, en esos foros en esos debates si tenían que estar que estuvieran solo como, como oyentes pero no como participantes, porque ellos sí que tienen otros foros en los que decir lo que tienen que decir. Pero no sé, yo creo que, que es lo que comentamos aquí, lo que falta es contenido en esas cosas, es ir a las reuniones, salir haciendo 40.000 informes de lo que se sí ha dicho para no decir nada, porque se convierten en el Consejo Asesor de Medio Ambiente, en muchos casos, por ejemplo, se convierten en una situación en la que se te dice en el Consejo Asesor lo que se ha decidido, o sea, la, la, la participación ciudadana aquí no es previa a la toma de decisiones, nos dan el recau cuando ya no tenemos nada que hacer y eso es la tónica general. Hay excepciones, hay cosas que funcionan, faltaría más y hay esfuerzos que se pueden reconocer, pero de ahí a, la, a, a, a que, a que se cunda, como dices tú, en nuestros barrios, uh -huh. ahí hay todavía mucho camino y parece ser que todavía no… no lo hemos definido. Gracias. Bueno, eh, nik, eh, galdera bat baino agian eh, atera den gauza guzienon on eh, ildoatik ba ausnarketa bat, ez? Ikusten da argi nolabait eh olako prozesu parte hartuetan eh, dagoen frustrazioa, ez? Hiritarren Ir, frustrazioa eta bueno, ezagik, nik eh bueno, proposamen bezala edo edo agian ideia batzuk e, guk lan egin dugu hainbat horrelako hainbat e, prozesuetan eta ikusi dugu alde batetik e, ja atera diren gauza batzuk, ez, interesgarria direna, osea, prozesu hauek nola komunikatzen diren, osea, nola lortzen dezun jendeari helaraztea, Eta hori tati pindadu leno esan du. O sea, zu jendearen bila junbertzea. Osa, jendea ez da etorri behar. Zu erakar, erakargarri egin behar dituzu espazioiek. Ez da, gauzat bo, zure borondate politikoaren funtsioneon behar duen gauzat, baizik eta espazioiek erakargarriak bi, e, e, izan behar dira, bai e, eduki aldetik, bai espazio aldetik, bai, bueno, orduan, hori asko zein du da. osea, nola ematen den informazio hori, nola komunikatzen den prozesuaek oso importantea dira. Gero baita ere, zeintzu zuen prozesu hauen mugak, alez aurretik jarri bar dienak. Ze askotan jendea doa espazio eta bara pentsatzen ba, beraien iritzia e, ba, gauza batzuetarako baliaigarria izango dena, baino hoiek bazituzten muga batzuk ez direnak argi azaldu aurretik. Eta baita ere zintzu dien elburuak. hori argi jarri bar da, ez? Eta azkenik Ba, nik usteet e, e, modu erraz batean edo nola hitz egiten den ez, orain horreko emakumeak esan du bezala. osea ze nolako e, kodigoak edo edo ze nolako hizkuntza erabiltzen degun denok ba jakin dezagun moduez espertizatu batean, ba ba gai horiei buruz gure iritzia ematen eta azkenik, eta nik uste eta hau dela garrantzitsuena, eta hau dela inoiz egiten da, ze itzulpen, oza, ze, ze nolako, ze itzultzen zaion e, parte hartzen duen e, komunidadari, ez? Orduan, hori oso argi egon bardu, eta baita ere, nolabait, e, gardentasun e, ariketa sakon batean, ba, baditugu gaur egun, e, ba moduak e, ba prozesu hauek monitorizatzeko, ez? Eta eh prozesuaren ja, e, e, garapena nola dihoan erakusteko, bezaki, blok batean edo bezaki nola, edo nork hori kanpotik ikus dezan eta eta ba hasieran ez baldin bazaude bilheretan, ba gero beranduago egon zaitezkeela eta bueno, ba nikuzet punto hiek oso gutxitan zaintzen direla eta eta ba egin bar dela alegin oso garrantzitsua bai politikoki eta bai teknikoki ba, ba gauza hauek ondo ondo bideratzeko Bai, e, kaixo, bar natorren ereak azaldutako e, irizpidekin, e, eta ni uste, e, Konseilloren funtzionamenduan e, eh, akatz nabarmena dira alde batetik an, izaerak ez dakagulako garbi zei sortzen diren konseillo hori, ez? Eh? Konseillo bera hitzak ere, esaten du azten finean, norbaitek, eh, norbat, batzuk, egin barkutela zerbait, eta hori, norbaitekea, guztion estabidarako jartzea espazio bat izan beharko da. Beraz, importantea da, egitura. Konseillo horiek funtzionamendu ninguruan askotan egitura nolako izaten diren gestio organo bihurtzen dira. Askotan, teknikaria berak ere eramaten dutera proposapenak eginak, eta espazio horretan ez dira aukerak ematen ez tabiatzeko. Ematen dira ja egina bezala. Eta da, tramite prozeso mekaniko utza eta estatikoa. Ez, ez dagoela interazio bat, eta ez dagoela proaktibitaterik, eta ez dago beste inola ere. Ni uste dut, eh, jardunaldi honetan hauetan azaltzen nahi dien elementu nagusia dela, zein den dugun eskumenak gauza eta noraino iristen irakagun. Eta hori da importantena. Ba, ni esperientzia txiki behar egun hauetan astigarragan, eginda da, e, bazeritarrien inguruko estudio bat. Herriko elkarte bate presatu hori bildu eragile guzti hauek udaletxiak aukera eman hori planteatzeko guk estudio egindako guk elkarte bezala egindako lan hoien deskribapena azaldu eta udaltzea babesu egindula herriko eragile guztiak egiten duna. Orduan sentitzen zera benetazko parteidea, benetazko errekonozimentoekin eta zen ostras, ni badakat zerbait egiteri, ni naiz pertenentzia sentimentua dakanak eta ipatzen ari gana horrekin parteide bat eragilea naiz eta azken finean gizarte horretako ba, zer ikusiak edo esan nahi handia duen partidea. Eta ni uste dut, zen sortatikan abiatu behar direla konseiluak. Eta ni sentitu izan dut, partidea izan nahiz donostiko galitxean horietan, eta oso mekanikoak. Osea, azken finan, e, bilerak egin egin berzirilako, eta kontuz, jode, urtebetean behin bat egin beharko zen, eta urte horretan, haber, zefetxak jartzen dugula, urtea itxi baino lehenago. Bai? Hemen aipatu dian gauza, gauza guztikin, eta adibide modun da antxonek esan dakoaren ba, oain, e, gizarte konseilua beharen erreflexio prozesu honetan, bai sentitu naiz prozesu baten parte hartzaile. Hombre, gero hori plenora juten bada eta espaldi bada onartzen, ba bueno, berriz ere ilusioak gehatuko zai hankeko biatzan paren, ez? Baina, bueno, bai, ja argi dakazunen zein da helburua zertarako biltzen zean, zertarako aizean estabaidan, daulaeko estabaidasako nagainia, iukitunak unak bezala, bueno, pues bueno, ta hor ikusten zeanen, ba bueno, ba zure interes partikularra gain ditu ber dituzula ta pentsatu ber aman komunaden beste interes batean eta pentsamendu divergenteak ere manejatzen ikasi ber dela toi dana, pues bueno, ikasketa prozesu luze badago eta bai sentitzen zera parte hartzaile, Bain, ez? Baina nik uste prozesu, azkeneko eztabaida prozesu honetan, e, atera degun ondorio nagusina izan du da beste zuke e, eh, aipatu dezuna eta izan du eta izan du da mekanismoen inguruan, ez? Bueno, esan, e, berez, berez gizarte kontseilua eraginkorra da bai ala ez, ba depende, ba depende. Argi geratzen badira helburuak, funtzionamendua zehazten baldin bada, irekitzen baldin badegu, ez? Argi baldin badakagu zertaragoa zen, aulkuk mateagoaz, bale, erizpidek emateagoaz, Guke horre egiten deguna proposamenak ematea da, vale, Pues, Proposamenak ematen baditugu, batzuk izango dira onartuek, beste batzuk ez. Baina hor, zure frustrazio maia ere, nolabait, neurtu egiten, ez du, ez? Bakizua hulkuk ematean zuhal zela, igual, eh? eta jarrera ere, desberdina da. Ze, antxonek esan bezala, hulkularitza e, konseliuk bildu dira tartean tarteko, egia esan e, e, badira, zenbait konseliuk beste dinamika bat izan dutenak, baitere badaude, kuriosamente, beste konseliuk batzuk, bestelako e, logistika e, babes bat izan dutenak, batzuk bai eta besteak ez, hori ere ba, zergatik izan den, ba, bueno, pues, segura asko beste interes batzune inguruan ez, Eta bada baita ere, konselio beren er, e, inguruko beste eztabaida bat, konselio orokorraren e, eztabaida horretan. Da orduan, ba, bueno, e, nik uste, ibilbide guzti hau, nahiz bluf izan du den, partaidetzak suposatzen duenaren inguruan, oza, erabakiak hartu ditugu, ez guke aukera izan dugu interakzioan sartzeko ez aukera izan dugu ba incidentzi politikoa egiteko gutxi ibilbide honetan, ez? Baino, bueno, partaietza kultura hortan bai aurrera egin degula, zenbait gauza esperimentatu ditugu lehenaldiz, ikusi dugu batzuk funtzionatu dutela, gehientsunak ez dutela funtzionatu, eztabaida bat egin dugu, eztabaida horretan Eztabaida horren hortan eta eztabaida horren beharrean ados ginen agente politikoak eta eta hor geunden agente sozialak eta eta bestelakoak, ez? Eta bueno, orain adostu dugu marko berdinarekin beste mekanismo batzuk bilatu ber eta enfokea ere adostu dugu norantza, ez? E, bueno, pues haudan, beintzat guri dagokiguna, koazen bilatzea zein izan daiteken alde eh efektiboena. Eta horrateatzen zen komunikazioarena, dibulgazioarena eta ezkuntzarena, eta gero nik uste horre ere autokritika bat egin, degul, egin behar degula iritarrek eta esatea, bueno, guri e, sei urteren buruan, biltze, e, deitzen baldin mazegu urtean behin, Juten bagera entzutera tekniko batek esaten diten, ze gainera teknikoak asaltzen dit, eta ia planteatzen ditenean gauza itxi bat dezela, edo informazioa bakarrik ematen dianean, udaletxe jartzen duen programa baten inguruan, ba hartu eta esan beharko eske, hau ez da horretarako. Hau, beste esparru bada, partaietzarako esparru bada, niontaren ator, eta guazen hau beste erabatean antolatzera. Baina zain ere zindegu egon. Osea, guk sortu behar ditugu dinamika horiek, ez? Zentzu hortan, e, ni nahiko positiba nago, nahizta ez duen ematen baino. ad caerem asperam